Kaixo danoi, gaurkoan Galdegazte saioan Bergarako Arantzadi ikastetxeko ikasliak ditugu. Gurekin platuen, zeintzu daz? Maia Salaberria, Ame Txintxurreta, eta Uxaren Aza. Eta kontrol gelan berriz, Malen Egaña, Iker Randueza eta Amaia Leturia. Eta gure gaurko gonbidatua berriz, Bergarakoa berabe bai, Mikel Montiel. Mikel, Sotoalde taldeko kidea, ze moduz? Apa, ondo. Bueno, Galdegaztera etorri zara, prest gure ikaslien galderak erantzuteko? Bai, kostata baina bai. Bai. Dana dala, galderak itxen hasi aurretik, Mikel, zeu hobeto ezagutzeko bideotxo bati paso mongotzau. Irailean 25 urte beteko dituen gazte musikari Bergarara izango dugu gaur gonbidatu Mikel Montiel. Bergaran sortutako Sotoalde musika taldeko kidea da eta Monti izen ez da ezaguna lagun artean. Betidanik izan du musika munduan sartzeko gogoa. Zuzeneko emanaldietara joaten ziren guztietan abestiak egiteko gogoa pizten zitzaion Montieli eta baita bere lagunei ere. Azkenean gogo hori egi bihurtu da. Musika urbanoa dute oinarri Sotoalde musika taldeko kantuek. Danbaka musika lehiaketako azken edizioan ere parte hartu du gainerako taldekideekin batera eta agertoki lau haizetara zabaltzen diardu sorkuntza lana. Lana aipatu dugu eta musika pasio badu ere, irakaslea ere bada gure gaurko gonbidatua. Ez dakigu, ikasle edo irakasle den hobea. Erantzun hori lortzeko ardura Arantzadi ikastetxeko elkarrizketatzaile gazteek izango dute. Hori eta gehiago ere bai, Mikel Montiel beste modu batean ezagutzeko aukera izango dugu eta bideo podcastean. Eta ni neu hasiko naiz Mikel nolakoa den ezagutzera ematen lehenengo. Adi, armei sekulako bildurra die. Lo egiterakoan galtzerdirik gabe lo egiten dutenen aldekoa da. Eta ondoan norbait badu ere galtzerdi gabe egon dadila ezin du horrekin eta jogurra jaten duenean naska aurpegia jartzen omen du. Hori esan digute guri behintzat eta makarroiak nola jaten dituzu ezuek? Gure gaurko gonbidatuak kollararekin, bai, ondo entzun duzue. Eta besterik ez lagunok, hasiera eman da zuena da hitza. De dio, bertxotan ari garela ematen du. Mikel Montiel, ongietorri Galdegaztera. Mikel, zer, gustukoa bideua? Bai, bakin hundik atera ditu zuen datu batzuk. Urten di, bitxikerisatxo batzuk, bakarriak zelan jaten dozun, zer idakotzu bildurra. Bueno, ez dakitxo ondo esan dakoa dira, ero? Bai. Bai, ez da. Zer nagusitzen armi-armena bat ez, be? Bai, armi-armek bildurra. Ezin dut olako esan da, bai, Bai. Bueno, horrei bildurra, baina gero, ez den atokitara irtetzia eta ez dakitzen jenten aurrian kantuan eta dantzan itxia horrek ez. Gutxi hau, esan da gutxi hau. Bien. Arantzadiko egin gotzietitza, zuizari hemen galderak itxen zatozienak eta, bota? Miguel, zuri lintu gaitzotzu ez da? Nundi aturri zen horio? A ber, hasi ginean Sotoalde proiektuak indudako ginean, ez? Izen bat eukibiako zutanik. Hasieran ez nukan pentsauta hori. Eta simple eta erreza hartzeko, Monti beti ditxu izan duzte Monti, eta Monti ez jartzea gaitxik, nire bigarna bezuna linzo hain, orduan linzo. Eta nire amai bai... Keinutxo bat, ez da? Keinutxo bat itxea gaitxik, horra gaitxik. Eta betianik eukidozu musikandako grin hori edo talde baten parte hartzeko gogo hori? Bai, bidixuan esan dute, pixkat, igual loltza gaina zoan nabesla isekin ikusten ebanean gogori sartza jaten, beti izan dut bildurra, igual, eta nahi zauzartu ez dutin gauzak idatzi nire kabuz, nire etzako, igual abestixak ez, baina testutxuak eta beti idatzi izan dut, baina paus hori ematera, sartu nintzen noin dela, ez dakit, 2 urte, 3, neso goratzen ondo. Eta daukazu referentei? Bai, ni beti izan naiz, oso gaztean nintzen nian, beti izan naiz natozu gaur eta olako artistena, baina gero oindala gutxi hasi naiz entzuten Mark, Madrileko artista bat, eta nago super biziauta horrekin enfokauta. Gustatzen pila bat, gero gehiago ditut, De La Fuente, bai asko gustatzen jat, pentsatzen jat artista oso infraolera eta artista bat, eta gero egizan daukatela referente gehiago erdaldunak, euskaldunak baino. Mikel, azkenien zuik, musika produzitzen duzuen hobe bai, apurtxo bate, danetik entzutia guztetak gatzue, zuik ero sortzeko prozesu hortarako. Sortze prozesua, Sotoalde taldia, zelan sortzen da, zer da, zelan hasi izan, zegoen proiektu hori?
Sotoalde sortu zen pintxopo baten, ostogun baten. Nola ez? Bai, Asfa tani, Gonzalo tani, gogoak ingen denez, guazen zeu zeitxera daukat hau, guazen probatzera, eta gero beste lagun batekin Iñakikin bomakin bai komentatzen, berak ez eukan inda, inbeste gauza, baina bai gustatzen jakon, beti biltzen zan hor tentauta ez gauzak itxeko, eta ziginan ostogun horretan, sozein biogu, eta venga lehenengo WhatsAppeko taldia. Eta ja ziginan hor, eta gero ziginan geratzen, eta hortik hasi zen pixkat. Baina berez, Sotoalde taldia ostogun batetik. Asfa aipatu duzu, Asfa eta Bixok, gero baitxa Boma, eta DJ-xak osatzen duzu aproba Sotoalde, eta bueno, gero kolaborazio ezberdinekin bia itxeitxuzue kantuak. Asfa aipatuta, zeuria gogoratu da, eta bideotxoa bieldu duzku zuretako? Linzo, ¿qué pasa? Hementxe gabiz grabatzen. Gauzatxo bat, galdera dauka zuretzat, bale? Aldozu azaldu zedan zuretzat edo ze esan nahi daukan I walkie any hitzak, bale? Azaldu horko jendiai hitz horren, hitz horien esan nahi, bale? Venga, nahi txo, esarka bat. Zuria da hitza? Ez dakizela esaldu ez, baina, la verdad, txorrada bat, esaten duguna denbora dana, gu haukau taldetxo bat, gana Kapo, Blind, eta gero Sotoaldekuak, ez? Eta, Kapo hasi izan, I walkie erabiltzen, eta erabiltzen dago basikamente anerako, edo zer gauza gertatzen dela, I walkie any, eta horti dator. Ondo. Bakutxo galdera gaitxau? Apur bat, euren Sotoalde esan du, nondik sortu zen, zela zizabien, soin lehenko kantuak, ero ez dakipa? Ta izena nondi dator Sotoaldekua? Hori bai dator, nire familia dauka Elgetan txoko bat. Soziade bantzerako bat, txokotxo bat dauka, eta hasieran juten ginean ara, egun ez tokirik musikia egiteko, juten ginean ara, eta goten ginean. Eta euskera sotan osotoa danez, eta Torrealdea danez hango kalia, Sotoalde, eta jazta. Izenekin ez gauz originala. Baina gero ondo geratzen jau. Musikia kaleratzen hasi zinanetik, pare bat kontzertuta eman dituzue, zein esango zinuke zure gogokoen azala edo ilusio gehixen izotzuna? Ilusio gehixen, gero hasieratik kontzertuen baino leheno ilusio gehixen izozkuna, igual ekinez alako festival bat, oso antolatuta, talde askokin, talde garrantzitsuak, kanpoko talde asko, igual kontzertuen baino leheno ilusio aldetik hori. Gero, kontzertua eta gero, eta emozio hori sentitzeana bergarako jaixetan inginuanean. Lurrian inginuan, plazan, txosnan, eta inginuan lurrian, eta gero, guk ez ginuan ikusten ez, ikusten ginuan lehenengo jarakoa bakarrik, eta gero grabo soskuen etxietatik zenbat jente zegoan, eta igual, emozio aldetik hori, kontzertua eta gero. Ikustea, hainbeste jente gure kontzertu ikusten naiz eta ez ikusi ez, bakarrik entzun itxen zen, baina igual hori. Eta baina emozio berdina sentitu zuen adibidez ekin etxera jundea zutela? Bai. Ja gaina bakitu ezer dan, eta, berriro igual ez, urduritxasun horrek, igual, gutxi hau oingoz, egun altzen da nien areagotuko di, ezta? Bai. Beti egoten da gero urduritasun hori, baina bekin ez bezalako festival bat izaterakoan, gainera, suertiako etxian dala eta errezagoa. Zegoen kantu dago gizonez, lehenengo singela, sin kobertura izen zan, apurtxo bat zelan izen zan, sorkuntza prozesu hori. Zelan azten zarie kantu batekin, zelan ataraten duzue, zein izaten da modus operandi xa ero? Beste horrekin izan zen, nik neukan idatzitxa pare bat letra, eta gero aplikazio, aplikazio simple batekin boloko deitzen zala, deitzen dala aplikazioa, eta oso geizki maketa bat inda, letria grabau, eta bestu basian gainetik, eta Gonzalo Iazfai esan notzen dauka, eta animau, eta bera ez ustean, benga, bale. Eta inginuan hori, gero denson gana junginan, denso bai lagundu zozku desente lehenengo abestixa esan da, eta besterako orduan eta zela grabo ginuan, eta hori dana bera lagundu zozku, orduan holaxe. Aipatu zu, zuk, Asfak eta Bomak osatzen duzuela taldia, DJ Xakin batera, bera bialdutzu, bideotxoa zuretako.
Que pasa, monte? A ber, galderia da horrengoa. Esan, zein dan zure ametxetako kontzertu idilikoa edo onena? ¿Cómo sería? Zela izango zan. Venga, emanems. Ez dakit, ez du pentsatu inoiz, baina... Jende asko pentsatzen dago igual, jendez betetako kontzertu bat, ez dakit, pila bat jente, bai, politxe esan bia, baina... Ez dakit, nik adibidez, bai daukat pendiente ja ezin dala, nire itxitxak Alzheimer auki dau, ja hil dago, eta beti nahi izan dut kontzertu bat berai bakarrik ematia, berak disfrutatzeko ezin izan dutin, baina nire ametxetakoa izango zen hori. Gertutasun, txikitasun horrek handi itxen dabe, bai, ez? Emanaldixak askotan beti ez, jaialdi handixetan jotia da, ilusinua, ez da izan bat artistek joten duzulako, baina, gero, artista askok esaten dago, ez? Ni leku txikina, nire herrixan, nire betiko tabernan gustako jaten kontzertuat, ez? Olakoak badaz. Bideoa ikusten gabitzela gainera, ipatu duzu, zure pixukidia dala. Igual zu horra atzien zazen eta entera hau ez, ezta? Ez, igual salan eta berak grabatzen. Artistatxu hau ez, ezta? Bai. Bueno, ekipo politxe itxen duzue eta pasabitze oin, sorkuntza prozesuen eta... Bai, ontxe atara dugu, baietz atara ginuan, eta oin ja egongo da irten da edo ez bada irten ja epe txikitxo bat hiru abestikin. Pixka desberdina, atara dugun desberdina, ez dakit ze moduzungo da pixka trap, estilo desberdina, musikalki bai desberdina, zehose ez dugu nahi oinarte eta bezala joan duen. Proba enbidia gauza barritxak, eta jokua hasi bihau, ze hemen alarmiak jotzen dauenean, bakitzu zer datorren, ezta? Alarmiak jotzen dauenean, hemen dator Maider, jokura. Eta gaur, hori da. bosgora joaz nabe, horrek zesangura dau, Musika. Baina gaur ekingo dugu zer desberdina. Bai? Zuek erabiltzen duzue adimen artifiziala? Ez. Ez. Trampakitzeko, klasian, irakaslia hor dago, entzuten dana. Txat GPT eta olakoak. Ez nik. Guk erabili dugu beste bat desberdina. Tartu dauz, hainbat euskal abesti, taldatu indugu zapur bat. Bai? Eraldaketa txiki batzuk indutzi dugu. Orduen jarrikotaz, eta zuekin behar duzuena da asmatu, ze abestidan, eta zein dan benetako abestia. Eta abestua, portxoa, mesedez. Nik lagunduko zu, nik koruak, bale? Baiz, igual mikrofona baja bikosko eguri, Ja, igual bai. Nik abesten ez dakit. Así que... Zui pai, ez da? Baina, serio mami jau. Claro. Bai. Entzuten dozuen pum. A ber, bai, jakin. Zela ningo, Maier, bi kontra bi, dano banaka... Ba, dano kontra. Dano kontra, venga, ba. Nik jakitxe modu behar munikotza, bale? Bai. Venga, ba. Bai. Gaur entzungo dugu lehengo. Genero aldatu dut zagonek. Hori neria. Aitor mina. Ondo, bai. Epe! Benetan zelan da bainua. Ai, itxe bainak bainazte. Azkak hori da, bai. Otra, belarri pina dakotzen zuek, Azkar, lehenko esaldi zen. Ez da erresa, Eta zeiz amengo zau kon generoa, rapo duzu, más o menos. Oin zeukan generua? Bai. Salsa o bachata. Bai, hori da, batxatita moduen. Zuri ze gustagatzu, batxata, rock and rolla... Rock. Euskal musikia, generalian. Honek euskal kantua di, baina... Tengo zendun dantza batxata, aitormena bestia. Hemen ez. Ez dutzu goingo dantza itia, zer lasai. Bueno, ondiukan ez, baina galtzen dauenak ere igual dantzen bidau. Beste bat, ia. Horrexaga. Konti? Adiskide... Hori da, bai. Salvadaren erietza. Hau erresa zan, ja, zieriakin, ja, piztea motetzu. Pentsatzen letria jarratxu nula. Badakitzu jarraitzen? Kantau dau, abestu dau. Bai, baina gure ia maiteak. Pentsatan beste abesti baten letria jarriko zutela doinu horrekin. Zuek aldegazteko saioak ez dituzu ikusi, porque había jarri dugu biru handiz, ja, hainbat saiota jarri dugu. Bai. Venga, beste bat, ia.
Hala Sotoalde. Hori da, esan mira Sotoaldeko introa da. Ez. Hori ez da Sotoalde. Ez da. Baina muten da, igual. Pista que mule que tuenek, Ez que trampa egin da. Erabiliko Hola, zuen, baina zuk probatu zuen. Ez du probau ino, ez? Ez, musikia itxia dimen artifizialaz. Probau no, baina lanerako txorra bat itxeko. Eta jaten guztago, asko, ez dakit erabiltzen igual. Ondo itxen da, ez? Bastante ondo. Bai, sortu aldotzazu gainera, prompt desberdinak, guro teitxea abesti bat, galdegazteren inguruan, gaur etorriko da, Monti, eta egin beretzat abesti bat, eta itxen dau. Ba, igual iningo, Gero promozionetako. Beste bat. Nengo saskar txabize, Sortzen zen bat alegin, zenbat buru uste direien Abestu? Kantu berri bat sortzen zen bat alegin. Bai, ez da erreza. Ez da ulertzen. Ez Ez baina, hori. Bai, ez da. Hori. Ez da ditxen da. Eta gainera, zuke Josuna, badakitzea bestia, baina ez jatzu etortzen doinua, zabiltzelako entzuten nau. Ezuk pasako zuen, igartzen zan, begira da, badakitzein dan, baina... Beste bat, hau igual ez da... Hau jarri doia? Hau igual jarri doia, bai ez? Ez, bestia. Ez. Bide barnean irauten, oinaz ez ikasia. No, vamos, iberdina da. Erdena ese, porque bai, kantu iguala, baina beste genero bat sortutakoa. Ja laugarrena, ero gonzarrena, sartzen duela galdegazten, Bai. Ondo. Besteren bat? Bai. Ja, hartutu zuen. Zendo ya irabazten. Nia, ez que beti galtzen dugu puntua zinua. Ja, Uxue. Uxue igual irabazten nabil, Bizo, jas. Bale, Uxue 2 punto, bestiok, bakotxak bat. Ez? Ez niru. Bai. Oinarte izante dugu, ez? Ekuazen aldan, da, 2 punto. Beste bat. Ez dira txarrak, Hau jartzen dut zuen juergan eta entzuten duzu. Bueno, hau ez dakit, baina orokorrean. Ufa. Niri hauko azta benjat. Eta hori nik indoazela bestiak, baina. Dantza itxemo zua punto bat. Baina entzun letra ondo. Hau ez da inorreza, Hala. Super raro, Ez dakiz. Hori. Ondo! Hau izena zaila asko batik, Hau izen da. Nik ez que esto esan porque irakurri inot. Nik esan bat beraie. Bai, baina Telepatia. Ez da funtzionau. Entzuten fuerte, Behin batian Loiolan, bai. Baina oso desberdina zan. Bai. Eta letra bez, eta... Nik letra bat Zan oso ondo ulertzen, Ja, esan ondo ulertzen. Bai, hori. Eskusa jartzen. Zaten kantaba bai Yolanda. Uxue! Ez que argazkia esan una, kloropastoa jakiteko zein dan, ez dakiz zer... Venga, beste bat, jarriko. Zue da belira bazten da noi. Bai, enbida apur bat, Batzutan kosta biten jako apur bat. Ixilixi. Oso, ondo! Ixilixi. Bela gano batera. Kaia barrenian. Ondo. Eguraldi hona gola, mesedez. Hori da. Azkena ingo? Bai, azkena. Azkena? Hau- Zuk irabazu. Baldin badakitzue letria, badakitzue, baina bestelako ez da itzen da, Aldatu iten da bastante gainera, Zure eskutik, kilometroak egin, herriaren begitan. Xumek badauko ja, kasi. Ez dakit doinua zela. Ginean, dantzari. Kendu musikia. A ver, Niko a ver, dantzari ginean. baina.
Ta zure eskutik kilometroak egin hori da. Oso, ondo! Maia zabilen pentsa eta pentsa burbuina. Uxue, amets, Maia, eta nahi konti, holaxe, ez? A ver, ez. Zailkapena hori da. Txibabutxen bajeto. Txibatan joik. Ia urrengorako erabili bihotzu den, zu bai, urrengo diskorako singelak ateratzeko ia. Hori da. Zuen ja beste mekanismo batzu daukotze hobiak, ez da? Ondo. Bai, txiko zaitxuet hemen. Ba, Maider, eskerrik asko. Uxuek, zaria, danon txaluak, eta listo. Eskerrik asko, Maider, txalo bero bat. Ondo, Ostra, etzan erresa, Zaila. Bai. Zema gauza, inaldien gaur egun. Monti, zeuin kantuak eta ez dakit sorkuntza profesionalen aipatu dugu, DJ-ak lan importantia dauko hor. Eta bideoklipak itzen be, bai aiua izen bida, apur bat, ideia bat euki, lehengo kantua, gero bideoklipa, baietz kantuakin ibilizario bai, Portugal aldien dakarri duzu bideoklipa, ez da? Bai. Zela joan da hori? Bueno, arazo batzuk egin zen momentuan, baina nahiko posi geratu dan bideoklipa. Gainera, Gonzalo Portugalen dagoen denboratxo bat pasatzen be bai, bestiok hemen gare, orduan aprobetxo noan kasu honetan nik ara juteko, bizitatxo bat itxeko gainera eta bideoklipa grabatzeko. Ondo, oin dala gutxi sare sozialetan botata, ze erantzun euki dago, oin arte, ez da pasau denbora asko, baina, ja, jentiak esango zotzuen, gertukuek eta zertxo baitz. Bai, kantu honekin gertatzen zena da, kontzertutu nabestuta daukogu kantu hau eta jendeak esaten zoskun, abesti hau zoaztu zuretaratzen, eta gendeia pixkat lusatzen abesti honen kalerak eta hori, baina ondo, jendia posi geratua eta gu posi xagundukan. Lehen aipatu duzu, dentzokin grau zabiela, purtsu bat eukiko zeuin taldiaz gain, gertukuak, lagunak, kontzertuan etara zeuekin doiezenak, kolaboratzen dozuenak eurekin, holako asko, bai, ez da inguruen? Bai, gure onduan beti dare gertuko kuadriakoak eta gero beti gare Blind, Kapo eta taldetxo hori beti gare batera, bat juten kontzertutara, bestia idoia bestera, bestera berakin egotera edo zera gauzetan laguntzera eta gero kuadriakoak beti badare batzuk animatzen dienak beti. Blind aipatu duzu, horitako bat, berak bebiatu duzku, bideotxo bat zeuretako. Apa Mikel, zemuz, azkenengo urte hontan ibilizate kontzertuak itzen gora eta bera, erritxik herri, eta simaz, aldozun kontau anekdota barregarrin bat, edo berezin bat, kontzertuetan pasau dana, eta hori. Venga, ondo segi. Ez dakian barregarri xago, baina kuriosua bai da. Oinatin abestu ginuan udan, eta, abestu ginuan, eta lehenengo ja hasieran geizki sartu ginean faia oso ban, soinuak faia izan, ja seginean geizki kontzertua. Gero kontzertua aurrera soian bukatu zen eta DJ-ak hartu zoan eta esan bagoia soinatitik. Hor, super geizkin dugu, bagoiaz, jaso dana, berdin jaz, bagoiaz, junin behaga, oso geizkin dugu. Eta gu super raiautea, zer geizkin dugu, bagoazen, jaso, ez ginoan atara argazki bat besta publikoak beti ataratzen dugula, jaso ginoan super raskar, bajo ginean bera agurtzera laguna eta errepente esaten duzku, nora, ez, bergarara indu super geizki eta geizki gara, eta danok esaten duzkuen, geizki, super ondo indu zuen, eta bale, eta gero beste bat, oinatiko jendia, eta ze ondo indu zuen, bai? Eta hori, azkenean gero nahiko ondo egin joala kontzertua matezea. Baina bai, kuriosua izan zen. Batutan igual zentzazio batekin geraketa zara zeu, eta, kanpora begira igual zentzazioa hobia da. Barrutik galderatxo bat badauki, kontrol gelatik, pixkat galdetzen da bia, zeinekin kolaborauko zeuken gogo biziz. Ez dakit, beti, gogoa hauko etxepekin eta takin eta jenta laguna dia bai, ez? Laguna dia guretat eta gogoa hauko eurekin itxeko kanturen bat, ingo dugu egunen baten, ez da dugu momentu handokan, baina holan amesten, lehen esan dutena Markekin edo Madrileko raperonekin, ez dakit. Eta beste galdera bat badaukie, hemen barrukoek ez da bien ez itzen, kontrolgelakoa galderakin nahi, David. Galdetzen da bie, ea badukotzun ritualik edo zerbait kontzertutara urten aurretik, ez dakit.
Bai daukou, baina niri oso urduri jartzen dozta ritualak, Gonzalok beti daukau itxura, kontzertutar erten baino lehen hau, erdixan jarri, Esarka bat, bai, menga dana ondo jungo da, eta ni bete esate bat isildu ya, nervioso nagoela, ez da? Ja, nahiko urduri nago, oin olako osakitzeko bezala, baina bai, Gonzale gustatzen gako itxi. Ondo. Ni beste galdera daukat. Zuzainean taberna baten eta ipintzatenean zurekin dako kantu bat, ze sentitzen duzu? Bueno, a ver, politxa entzutia zure abestixak, baina gero bai da pixkatu inkomodua. Jendeak begiratzen dutzu, ez dakizu zein, adibidez, ez dakizu edo mobidu, edo dantza egin oso euforiko, edo ez dakit, pixkatu lertatu jat. Baina, a ver, posik, entzuten dian momentutik, entzuten dian bitxartian posik. Ez dakitan betiko galderia, baina zein da pixkat taldien tiratzen dauena bestien gandik, zein da pixkat nagixena, ekoizteko momentu hortan, venga, atara hor. Gauzak itxerako orduan txispa hori jartzen dauena Gonzalo. Eta... Dizka bakoitzak gauza badauka, baina Iñakik adibidez, gustatzako gehiago dana jutia denboriak esaten da den bezala, eta gero jartzen danean, bai da oso asako doia. Gonzalo bai da, guazen mola, itxera gauzak, eta nik ez dakize papelekiko noan, igual mediatzai. Pixka danak baretzen, ez da? Bueno, gero, aipatu duzu hor, itzen batzuk bota duzu zuebin ingurukoak, zeuekin kolaboratzen abienak, eta badau bat, danetaraz bada askotara fandala zeuekin, eta bera, kapo da. Que pasa, Monte, unon? Zelan, hemen zurekin geratu baino lehen hau, tio. Nabil pentsatzen aherse galdera inbiotzu eta uste dut azkenean argi daukatela. Kontau zure kontzertutako anekdotaik onena. A ber, ze haukazu nor kontatzeko. Bai? Alemanem, ongoa. Beste bat, a ber da kontu beste bat. Ez, bastakit. Nuke jakingo ez esan. Nik dako beste galderatxo bat. Hor esan dau, emanem, ez dakizera esan dauen lehen Iñakik bebai. Ez dakite hori bai dan zeuen lehen komentetan gabitzen... Beste lagun bat. Nire abizena da Mikel Montiel, emanem, edo da boleem... Hain beste txorradekin. Bueno, hola sortzen dira gauzatxoa bai, kantua pe bai, Leister igual, emanen kantua. Bai, de hecho, Elik eta Maidak atrazuten emanen album bat, oindala gutxi. Zeuen referentzia... Vale. Bestela bakitzu derechos de zaten dana, ez? Irudi horreik, eskatu bia. Eli Maida bakizue. Pues ondo. Talekien artian eukitzo zuen malos rollos edo gaizkiru bat esate momentu batzutan edo bronkaik eukio. Taldien artian? Bai. Ez. Hori anekdota da bestu da zukagun behar musakolara etorri ginean aurreko urtean. Abesten ginean guk. Eta gero, HP arrasatekoa izan data. Genden txosnan trago batzuk eskatzen eta batzuk esaten zuten HP de AliExpress, eta gu, primeran eramaten gairekin, molestoko baso eskun bezala, eta da, nire laguna dia, HP-koa, Fanel eta Xeri nire laguna dia. Ondo. Bukatzen fateko, Mikel, datorzen kontzertuetara begira, ja baukotzue zehaztuta zeintzuk izango dira zeuen hurrengo kontzertuak, lehen aipatu zu, ekinez jaialdixa, Bergaran izango dela, gainontzeko beste... Bai, ditugu, maiatzak behatzi gaztetxian egingo dugu kontzertua eta bertan hartuko dute parte Blin, Kapok eta Kilikik eta guk. Gero musakolara jungo maiatzak 16. Jaixetan? Bai, jaixetan, jai hona dia gainera. Anizidruak, ez da? Bai, Anizidruak, tope. Aurrek urtean ikenean eta gaur aurten bai errepika. Kinez, gero break eta Antzolako gaztetxean ekaina kamala hortik inguru. Eta udan, sortze prozesua, ez da? Udan ikusiko da. Oso ondo. Kuadria, zeuei eskerrik asko, geurera etortiarren, Bergaratik. Baitxa kontrolgelakoai bebai, eskerrik asko, hortik luzatu duzuen galderengatik. Eta Mikel, eskerrik asko, eta sorte hon, oholtza gainetako zeuren ibilbideai. Eskerrik asko, eta hurrengo saiora arte.